Bueno, uste, 260 bat laun hola juntatu gehala, eta bazka jata bastante ondo egon dala uste. Aurrena pulpo pixka jarri deu, Alfredoi eskerrak, Alfredo da hemengo manejatu duna bazkaria sontua, eta gero paia pixkat, bueno, 260 gintzat desente, eta guan, kostilla sontua, 60 kilo kostilla erra dituzte, eta gero ez da postre pixkat, eta listo. Hendia guztu dabil, kantari eta zagardo pixkatean da. Oso ondo. Arna, poteatu dugu pixkat, tabernetan, eta gero ikurrinen ekitaldi jara izan dugu, eta horre izan geha, eta hona etorri eta buen, gazien arteko bazkari, beti ondo, asko. Igual lengo ea, onda berroita ma, 200 laun igual lengo ea. Egite esan, gazte pila juntatzea, kuadria berrik azaldu ea, luxa berrik ea, eta esan poza emateu, oso guzta gaude. Autobus zarrenetako agea gaina, eta esan segida hundila do, eta oso ondo da no. Urti hemen ite dugu hau, festetan itea gaina, beste egun batien ez dugu ospatzen hau, eta egite esan oso ondo zelebratze dugu, eta gaina ite dugu, bueno, danon artean antolatze dugu, urte desberdinetan daula, eta segida hona ematen dut ondo. Pozik gaude honekin. Baskon Gerriko festak aiatu arte eta behin aiatu jala disfrutatu merke dugu topea eta... Seitu pasatzea, 4 eguntita, oso azkar. Gaur kuadrian eguna eta topea egia disfrutatzen, guain bazkariak, atxalden eba eta gauen tope. Aprotxatu behar da urte hemen diata. Hemen gauden guztik. Denak ez di hastiasukok, baina gu hastiasuko geha eta denak animatu dira kuadria bazkaria eta eharki pasako dugu eguna. Gogo handiak ingenden eguna baiatzeko eta eharki. Bazkaldu dugu hasieran pulpua pixkatuela eta geho entrante bezala eta geho paella jandeu eta eharrazte hon eta bai kostilla. Eta geho pentsatzek postrea ongoala, baina ez da izangoan, así que ondo. Bazkaria bentsat eharki ambiente harra do hemen da... Musika falta baino, ez da lagundu. Eraukiko dugu musika, así que ondo, guztua. Guztua lagun arten daula ondo. Gure kuadrian 10 juntatu geha, baino plaza guztin, ez dakit, 200 piko, ez dakit, 300 nolaia. Bai, azkenen udaran nola luzea dan asko ez dira duten, gardun egun berezia dena gaudela, eta gaina egun politia da gauen kontzertu daude, eta ondo, bai. Oso ondo, atzore DJ-a talantzan, eta oso ondo pasa genuen, eta, bueno, azkeneko bi egun eta